ahoz ahorekin jazteko gogoz gatoz, eskuartean beste liburu interesgarri bat, eta badaramatzagu batzuk, Edorta Jimenez, egilea geruaz, Arratsaldeon Edorta? Arratsaldeon, Ze usta daukagun azken aldian, zema liburu eder eskuartetik pasatuta? Orain tartea edo beharko da irakurteko, eta ez daitela izan beste itxialdi baten. Bada liburu politxe etxien eukitzeko hau, Apurtxu bet historiatik izango du, apurtxu bet asko, bitxikeri batzuk, zeure ikuspunturen bat bebai, Nikole, bizotzekoa. Bai, nire ikuspuntua azteko eta behin esan behar da, hau egunerokoa da, nire pandemiako 2020ko 40aldiko egunerokoa. Beraz, nire ikuspuntua dago, ze 15ean, idazteari ekin nion, egunero 15 bat folio 10 ordu idazten nuen, eta gainera irakurri eta bar, amaitu zenean itxialdia iaia damututa nengoen, espada beste egun pare bat idazteko, eta bai, nire iritziak dagoz, gero liburua atontzeko, ebaki edo kimatu egin behar izan da. Batez ere nire iritzien alderdi hori, baina badago bai. Edorta ala ere, hau ez da itxialdi baten egunero idazten den liburu bat esango dugu, honen atzien segurazki urte asko eta indar asko sartute, egongo da aurretik? Urtea, 1984an atxilotu ninduten, eta Brigada Antiterroristako buruak, Audientzia Nazionalerako bidean, esan zidan, gauza bi ikasi behar nituela, eta bat azan, Sabino Aranak alderdi espainol bat sortu zuela hil baino lehen, damutu egin zala alegia, eta bigarrena impotentea zela, emaztea, alarguna beste Guardia Zibil edo karabinero batekin, eskondu zelako eta seme alabak izan zituelako. Nikolasa Txikaiendek, Sabinoren emazteak, gitxienez, aborto bi izan zituen Sabinorekin. Nire ustez 3 behar bada. Orduan, ordutik 84 orain arte, ia 40 urte dira, horregon da, 2003an urte hurrena, mende hurrena izan zenean, Joseba Gerrezkoenak argitaratu zituen gauza batzuk, berpiztu egin zitzaidan, eta gero, 20an, pandemiarekin hasi ginenean, gogora etorri zitzaidan, Nikoleren bigarren senarra, etzena inondik ere Guardia Zibila edo txapelokerra izan, ez da karabineroa ere, espada ere marinako kapitaina Sukarrietakoa gripearekin hiltzen. Eta hor etorri zan gurutzaketa elektrikoa eta elektrizitate kolpe horretatik, ez besten elektrizitatea, etorri zan hau. Edorta gauza interesgarri asko, esan dizkidazu. Zelan egiten duzun Sabino Aranaren eta emaztearen figurarekin bat, zegoera gogorretan zuretzat. Gero, pandemia egoeran, 1918ko gripea handia orain danok dakigu, baina orain arte ez dugu jakin. Bestak beste Nikole, Sabino Aranaren alarguna bigarrenez eskonduko dalako, itxak gizon batekin. Eta gero kontatu didazun guztia, zenbat bulo emakume honen inguruan, zenbat gaiztakeri emakume honen inguruan, zenbat ipuin faltsu, etortik abiatuta besteak beste, zure gogue, bera irrebindikatzeko, hasierako berbak oso politxek bai, baten batek egin behar, eta azkanin postena inegu izati bai. Posten naiz, ze etzan nire zeregina, azkenean posik nago, ze liburu hau ez da nik dinodalako importantea da. Ez liburua, emakumea da importantea. Eta liburuari begiratuta, segaiti da zemen, denok ikusi dugun Sabino dago. Uste izan dugu aberriaren etorkizunaren begira, bere postasun honekin. Eta ez dago aberriari begira. Nikoleri begira dago. Nikolasari. Beraz, emakumea desagertu eginda. Argazki mitiko horretatik, Sabino ikusten dunetik, emakumeak kendute dau? Kenduta dago, bai. Eta, klaro, emoten dau, ematen du gizona, etorkizunera begira dagoela, aberriari, eta ez da horrela, hau eskontza aurreko argazkia da, estudiokoa holan egiten zan, eta holan da, emakumea
bigarren ez ezkondu arren, beti izan zitzaion Fidel Sabino Aranaren oroimenari, memoriari, segorde egin zituen gutunak. Sabinok 81 gutun gitzienez idatzi zizkion, batzuk euskera erabat arruntean. Eta gorde zituen ezkontzako eskunarruak, txistera, haren altzariak eta dana, ezkonduta egon arren. 1910-tik 18 Eugeniorekin egon zen ezkonduta. Eta gorde zituen. Eta gainera, 1926an, Sabino Aranaren emaztea, 17an parkatu, fasistak Sukarrietaz jabetu zirenean, haren etxe hartu zuten eta dena, eta akusazioa izan zen Sabino Aranaren emaztea izan zela, nahiz eta bigarrenez alarguna izan, eta kartzelaratu egin zuten, epaitu, azkenean errugabetzat dio zuten, baina sufritu zuen, bere etxean, ospitale militarra ezarri zuten, bota egin zuten etxetik. Eta ja gerra amaituta mundu guztia erbestean, eta barrukoak hitzik esan ezinik, emakumea galdu egin zen, itzan baserritar modura, eta Busturia Sukarrietako emakume nagusiek gorde zuten haren oroimena. Ikusten gabiltz, edorta berbetan gabiltzen artien, liburu barruen argazki batzuk eta badauzelako, egingo da, Nikoleren bizitzaren errepas hori, baina ze politxe, bat, maitasuna dago hemen. Maitasun historio bat ala esango dugu, 3 urtez, egongo die, oso gazte hilko da, Sabino Arana. Sabino Aranaren gaizotasuna larria zen, harrigarria da niretzat nondik nora utzi zion, ezkontzako urteetan ere bere zeregin politikoei kartzelan egon zen, preso politikoa izan zen, esan bera diputatua zen. Bera politikari bat, bilbotarra. Politikari bilbotarra da, ara etorri da, ezkondu gura dauka. Zergaiti Nikole? Nikole, ez dakit han ezagutu zuen, sinestu nahi dut gutunetatik Sabino Aranak maitatu izan zuela emakume hura. Esaten dute Busturian eta haren aizpa Monika ere, Monika gero liburuan kontatzen den moduan Cardiffera eta joan zen maite mindu egintzela. Jon Juaristik eta lakoek esaten dute por ser más izatearren baserritarrago. Aztu egiten dute liburuan konturatzen dudan moduan, haragiaren aldarria, bestela ezkinatek hemen egongo, inorrerez, ikaragarria da. Eta Sabinok ere sentitu zuen, Nikolek ere sentitu zuen, eta hori izan zen, emakumea baserritarra zen, ez daukagun Goierri baserri horretakoan, Urdaibaiko itsasoa eta zer horretan, hor ikusten dugu kartzelako fitxa, ze fitxa egin zioten, Prisión Provincial de Bilbao, eta hori egon zan tartean. Eta gero Nikolek, niri liburu hau idaztean ama, amuma eta hainbat emakume, etorri izan zaizkit gogora, sufritu egin dut, negar egin behar izan dut, zelan baitezan, emakume honek zelan jagon edo zaindu zuen hor daukazue, ojos, cabello, piel, guzti hori cejas, zelan zaindu zuen Sabino, ezta? Eta imaginatzen dut urrengo gizona ere, eta oroimena, eta Sabino Aranaren gaizotasuna guztiz gogorra izan zen. Familiak hasieratik, Nikolasaren familiak bai, Sabino Aranaren familiak anaia batez be, da Luisaren agertuko da, etzaio gustatu, koinata hasieratik, eta azken eraino etzaio gustatuko bez? Ez, hori da, bide batez Nikolek manta hori gorde zuen beti. Hori da, hain zuzen ere, Sabino Aranak bigarren kartzelaldian bitan egon baitzen zera, izan zuen manta, eta emakume honek mentzuk ezagutu nuen, hilda dago gorde zituen, hor dago Sabinoren ezkontzako txistera, guanteak dagoz, hori da bere lan maila, nik uste dut kartzelan erori zeukala, ikusten dituzue zuri hor eskunarruak eta barrezta,
Hori guzti hori Nikolek atxiki zuen. Naiz eta esan dezagun beste batekin eskondut. Nikolek eraiki zuen etxe hori, botata dago, horregin zan, gero kolonia inguruan dagori, gero bota zan, 70 lehioetan eta miradoretan ikurrinaren irudiak dagoz, beraz abertzaletu egin zan emaztea, eta kristalak horrez da ikusten lehiarrak edo lehioetakoak zuri gorri orlegiak ziren. Hor dugu non bizi izan ziren Aldatzerdian Zagarreta etxean, Sabino Arana lehenik, eta gero ezkontzaren ostean Sabino Sabin eta Nikole. Eta hor dago Jesusen bihotza goian, eta hori... Da nik beti pentsa aurreko etxia esala. Ez, bai, gero aurreko etxera joan ziren, hori da. Baina hau ikusten dana, ikusten duzu, errepidean? Bai, hori da apur bat gorago dagoen aurrekoan. Hori dugu 1925 urtea aldera, zelan egin zan orduan marinele erretiratuen zera izateko zen leku hori, sotak egina, eta baserria eta txaleta esaten zitzaiona. Hemen, tamalez, jabek, moztu egin zuten duela 4-5 urte, Sabinok eta Nikolek landatu zuten eukalitua. Eskontza egunean landatu zuten eukalitua? Bai, eskontza egunean landatu zuten eukalitua, hori Gemeine kontatzen du, negargarria datzean ikusten dan telatua San Antoniokoa da. Hori esango dugu liburuko spoiler handienetakoa dela, hasieran esaten dago, argazkian ikusten da, eukalipto hori gertatu eta esan. Bai, espero edo esaten dan moduan, itxaron dezagun entzuleok, hainbeste daturekin itotzea, eta spoilerra gogoan ezartzea. Hau oso interesgarria da, jarraituko dugu argazkiak ikusten informazio asko jasotzen ari garelako, bai, zema lan inzun, edorta besteak beste, klaro, horrek kartadanak irakurten, kartetatik satitxuak ataten, sasoiko aldizkarietatik eta egunkarietatik satitxu horiek ataten eta bar, aipatu didazulen, Joseba Agirrezkoenaga, bera Euskal Herriko Unibertsitateko historialari ezaguna, berak behaurretik lana eginda zeuek lagunak izan da, horrek kartak non dauz? Horrek kartak non gordetzen die? Orain agiritegian dago Sabino Aranaren fundazioan. Emakumeak oso argi eukizuen gerra ostean gutunak fasistentzat Sabinorenak ziralako importanteak izan zitezkela eta beste Joseba kontatzen du azkenean, beste bati eman zizkion eta Gemeinek mikrofilmatu eta dena egin zuen, Gemeinek egin zuen Sabinoren biografia nagusia. Gordeteko tez galtzeko. Eratzen dien kartadanak Sabinoren arenak dira, Nikolen kartarik ez? Ez dago, hori da, esan dugun moduan argazkian, bere hitzetan ez dago ezer. Bera ausente handia da, baina Sabinok berari ematen dizkion erantzunetan, igartzen da emakumeak zer esan dion. Eta esan dezagun argi, inor bikote harreman bat izan badu, berdin da zezua eta dena, badakizelakoak diren, eta batzutan Sabinok agirika edo erreieta edo azerre egiten dio Nikoleri. Eta hor ikusten da zein izan dan afera edo gora bera edo guzti hori, orduan, maite minduen edo bikotekideen arteko, eta hor hasten gara ikusten emakumea. Emakumea berez, ikusten dan moduan berez sasoirako, esan txikia 1,65, begi baltzak, soloko edo baratzeko lanak egiten, kartzelatik Sabinok diotzo, badakit beltzaran du egintzarala. Ez dit, hau esaten dio gaztelan, eskaso honetan, ez dit importa, ez dit azola, ez dit ardura. Badakizu niretzat beti zarela ederra. Nikole, txubizotik, hainbat eta hainbat. Bai, edozen gozue, politxek. Beti, azerrealdietan ikusten da noiz. Ez dion, alako gozotasunez, diosala edo agurlelengo hitz egiten edo azkena ikusten da, euren artean gura beraren bat izan dela. Kartatan asko gustatu dut. Nire honek ze gustatu, eta honek kotilotxuek gustatu. Esango dugu gainera, esan duguna,
emaztie guztiz euskaldune da. Bai, hor dago beste leyenda bat, kendu behar dana. Esaten dute, begiratzen baduzue naziek eta fascistek Sabino Aranari buruz idazten dutena interneten, eta nien naiz hielkidea, baina Sabino Arana figura historiko bat, eta gizon handi bat. Eta kolegiora bidali zuela agintekeriarekin eta beira, Bilbora bota zuen, ekarri zuen neskalaguna eta 5 urterekin, ze Nikolek etzekien gaztelaniaz. Bueno, esan behar dugu, eskondu aurretik kolegio batera due emazte gaia, claro, Sabino Aranarekin egoteko eta mugitzen ziren zirkuluetan mugitzeko, gaztelera ulertzeko. Bai, hori da, etzekien. Horregatik, Sabinok lehenengoetan herriko euskerean idazten dio Nikoleri eta lako batean konturaturik kola ez duela gaztelania ikasiko, gaztelania hitz egiten dio, eta nik komentatzen dudan moduan. Jainko lastana, bada. Sabinoren castellanoarekin ez zion bat ere lagunduko, castellano mota horrekin, baina bai, hori zan, orduan badagoz guzur batzuk eta kontu batzuk, gero aipatzen da, oso guztiz importantea da, nire ustez Nikolek Sabinoren ganeko aginte bat hartu zuen, emakumea zen aldetik, berak ere bazuekalako bere boterea, batez ere, berak zaintzen zuen gizona, elkarrekin oheratzen ziren, horregatik izan zituen abortuak eta bar, Sabino erabat ingurukoek esaten duten maite mindurik dago, eta berak ere badaki esan dezagun hori... Lehenzatuguna, anaiari seguraski etzaiona gustatuko, horren beste, alderdikide batzuri bez? Ez, hori da, zen emakumea arrunta eta nire hipotesia lanerako da ikusita ze gaixotasun izan zen Sabino Aranarena eta barriro dinot ze gizon hori guzti hori jasateko, nork jagon zuen, emaztea kasu honetan, horri utzi zion bere guztia, zeukan guztia. Ez dakigu zenbat zeukan, ondo gutxi gora bera. Eta hori Luisek eta ez zuten ondo hartu. Hasieran ez zuten ondo hartu, baserritar hutsa izatea, una humilde aldeana, berak dinoan moduan, eta gero ez zuten Luisek, eta txakurkeriak idatzi zituen Luisek emakumearen kontra. Txakurkeriak. Bueno, orain txakurrak ondo ikusita da... Txakur pare bat amen hortuen. Luis da bestere txakurren bat behar. Dino, berak egin zuen hori aztertzekoa da, eta ez daukat ez zer aurka, ez? Gustatu zaitazko, edorta kontatu didazuna, azkanien, argazki mitiko hau, ez da Sabino Aranarena, bere hilobian be ikusten dana, eta, azkanien dela, hau da, eskontzi eskatzen zonien Andriri, hau da, eskonduta gero... Eta beste hau... Eskondute gero duez, Lurdezera? Bai, eskontza zerean Lurdez, Lorda da, hango hizkuntzan Oksitanieraz joan ziren, ezin zuten eskontza gauzatu izan al, gaixorik joan zirelako, handik egun batzutara, eta beste hau egin zuten Baionan. Beraz, geratzen diren argazki biak dira, hemen ikusten dugu Nikole eta honetan baita ere bere bitxikeriekin eta bar, Sabinok Nikoleri bitxiak oparitzen zizkion. Eta ezkontzarako jantziak nolabait hautatu zizkion. Eta Parisetik etorri ziren ezkontzarakoak. Hau da, hemen dago gizona ere ikusten da hor elegantea zen. Erretzaile amorratua, hemen ikusten da. Bai, zigarrugaz. Zigarruarekin eta erretzaile amorratua. Kartzelan Bilbon, bitu labatibide bat, beste berak arazoak ditu, esaten gabiltzena, ustez Adisonen gaitzarekin hiltzen da oso goiz, baina asko sufrituta eta azken urtietan, da gainera esaten zu, aurreztuko dizuet sufrimentu dana, borgia badauelako odolak eta pusak eta sufrimentu handia emakumea. Eta hori da emakumearen sufrimendua, eta lagunak edo danadalakoa ikustera doaz eta emazteak atean egon behar du, esaten Sabinoren borondatea zena,
eta naik hau hurbiletik bizi izan dut arrebarekin, azken egunetan, etxean, eta alan edolan ez zuen inor ikusi nahi, heriotzaren aurreko egunetan, eta gero esaten zuen, beira, neba bai, hau bestea bai, baina nekatu egiten zen. Eta Sabino berak zeukan esan da, ez pedi inor edo etorri ona, eta emazteak egiten zuen lan hori, eta horregaitik ere madarikatu egin zuten emaztea. Gero esan dugu, leku konkretu batera joango gara, eurek etorriko die Bilbotik ona, Eizara eta Aizialdia eta pasatzen, eta ezagutuko da, bikotea, etxie, egiten duen kapera txiki hori, katolizismoa eta guztia, bere entierro egunik hori etxe hori hor dagoena da, hori da Sagarreta baino gorago, beraz, 100 metroko iruki batean, izan zen, ezkontza osteko lehengo hileak, gero Eugenio 50 metro gorago bizi zen, eta 50 metro gorago baina beste aldean, horretinot irukia, bizi izan ziren urtebita erdiz Nikole eta Sabin. Euren artean hola, nik horreiti liburuan Sabino esaten du kasu batzutan, eta Nikolasa, eta beste batzutan Nikole eta Sabin, hori, eta hor bizi izan ziren, ezta? Eta gero, ikusi duguna eta ikusiko dugu, berehala irudietan, entierro egun hori, galdetu nahi zut, pertsonaia famatua esan sasoien bebai? Guztiz. Eta jarraitzen zuen jendiek, eta... Guztiz, egunkari eta zer guztietan agertu zen, apaiz hor ikusten da, abade, eta mordoa etorri zen, prentza bere etzaiek ere, Nerbion eta lakoek ere aipatu zuten, eta bidea eginda zeukan. Orduan, egun horietan azkenengoz aipatu zuten Nikole. Eta 1995 arte, nik dakidala, emakumea desagertu egin zen. Desagertu egingo da. 1995an, abertzale sabinista sabindarrek, zeragoek, jatorragoek omenaldia egin zioten, eta hor amaitzen da omenaldia hor dago, argazki hori guztiz importantea da, ze hor erdian dagoena, negarrezaziko naiz, ni maite mindu egin naiz Nikolerekin prozesu honetan, emakumea. Dagozen abadetako bi fusilatu egin zuten, markiegi, fascistek, eta bestea korta da. Asturiaseko frontean hiltzen, Eusko Gudarosteko kaperauen bakizunea teoan naizena, burua zen, eta gizon miresgarria hor dago bera, txakurrak importanteak ziren, Sabino kasko zituen emakumeak, eta gero beste emakumeak eta ez ezagunak dira. Eta atzean dagoena da, Ofitasko harri hori, Urdaibaiko harririk zarrena eta bar, eskara sartuko. Hori omenaldia da argiro. Esango nuke horietariko bat zera dela. Zeferino Gemein, baina enagozioz. Argazkiaren testuinguruan jarrita, esan duguna, urtiek pasata gero gerra zibil bat herriko delako eta sufrituko duelako emakumeak. Hilobi hori, sukarrietan dauena, ez duzu esaten non zehazki, baina Andrie bertandako. Hilobia, esan behar da, jendea erratu egiten da, Sabino Arananen gorpuzkinak non dagoz eta jatorri egon ziren lekuan. Ze Kanposantoa ikusten dugun moduan laburragoa zen, eta orain ikusten dugun hilobi hori zen Kanposantoa amaieran, eta hor zegoen kaperako atea, eta berak Sabinok nahi zuen jendeak zapaltzezan bere hilobia. Eta hori da. Kanposantoa handiago egintzenean, Nikole azken erarte zaindu zuen emakumeak, mentzuk, bere panteoira eraman zuen Nikole. Eta Nikole edo Nikolas Atxikallende horratzean dago. Sabinoren hilobira begiratu, eskerretara hor dago. Nik badakin non, baina ez dauka hilarririk. Ez dauka izenik, hau da, argazkitik desagertu da, eta gainera ez dauka hilarririk. Eta horrez gainera, esan dute seme alabak izan zituela.
Eta Guardia Zibil batekin izan zela, edo karabinaroarekin, lagunok, Zer egin dugu emakume honekin? Zer egin dugu emakume honekin? Ez izena, eta oso lekuko edalako Sabinesie, bai. oso... Horti dator, horti... Sabinesie, gero, beti alargun izan zelako aranarena, bai, atxo baltzabe bai. Atxo baltzabe bai, bietara. Oso, alde batetik, Sabinesiarena gakoa izan zen, Joseba Gerrezkoenaga ohart zedin, edo konturatu zedin, ze amak baina aipatu zion, Sabinesia. Eta hor hartu zuen horren arrastoa. Horrek esan nahi duzu kilazki dinosuna. Beti izan zela Sabinoren alarguna. Beraz, bezandan beste guztia, busturiko emakumek, orain bizi dira batzu 85 urtetik gorakoek, bazekiten. Eta gero atxobaltza kurdelagoa da. Ze emakume horiek, batzuk, umeak zirenean, berroko urteetan eta bar, haren txaletera joaten ziren harriak jaurtitzera. Nik ere jaurti ditut harriak kristalen kontra. Txikitan. Baina batez ere koloretako kristalen kontra. Kristala koloretakoak ziren, harrikadaka. Ez dut izenik izango eta txobaltza zan, zeibiliko zan, eta esaten dut, izango esan ba. Biren lutoarekin, zenarbi. Biak desagertuak, ze Sabino kendu egin zuten handik. Bestea, Prabian dago, eta badakin non dagoen lurperatuta, joan behar dut egunen batean, etzan batxo baltza izango. Nikolasa, atxekeien deiturri, Sabino Polikarpo Aranagoiri, esan dugu, eta honetan guztian, estelan eginda edorta, esan zune, emakumera urbildu, emakumea erreskatatu, azkenien, amstur horretatik, eta, bueno, leyenda estan egia horretatik, eta zer gehiz hau, bazakin, Sabinorenaren familia nondik zetorren ontziola hoiek, karlisten aldekuek dana galdu Baionara joan behar, maketoak, euskal izendegia, abizenak, odolgarbitasuna, arrazagarbi, arrazaborroka, eugenesia, arrazakeri hori guztia testuinguruan jartzen zulako. Bai. Etxeko lanak eginda goztatu ederra hartu dut, Bai, eskerrik asko. Eta ze ondo, ze pizu kenduzun gainetipe bai, ez da? Hau gana geuri erakutsita. Neupe bai, alde askotatik eta gizonezko bakoitzak emakumezko bat erreskatatuko bagenu, edo erreskata bageneza, bera zelako lana, ez? Ze esaten dugu, ezin da kale izenik ipini, ze ez dago kale izenetan emakume izenak ipini behar dira, baina ez dago, hene bada. Historiak ezabatu dituelako, ez da? Badaukate bat Busturia Zukarrieta mundaka inguru horretan, kaleren bat ipinteko. Eta posik nago, egia esan. Osondo. Eskerrik asko tortiarren. Zeuri, jazki. Telebizinorik ez datzu gustaten ikusteko bez? Etorteko gitxi hau? Telebizino sale izanaz amorratua. Bai, serietakoa eta hori. Martiaren 15ean itzali egin nuen, honekin hasi nintzenean. Eta azkenengo pantalla... Da gaur arte? Gaur arte, baina orain pentsatzen nago telebista erostea. Benetan, Ondo. Baina zorionez, amatatu egin nuen. Pentsa dutelako telebizioneri bapez, detorti gitxi hau, orduan asko eskertutetxo. Enago, aparailuaren kontra enago. Eta saio jakin batzuen kontra enago. Edorta eskartzen zut asko. Etorri izan da eta gugaz egotie. Edorta jamenez, Nikole bizotzekue. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Musika purtsu bat, Odeia Rausi zain daukagu Glasgowen bere alagoaz berarekin, eta Garbine Ubeda eta Iñaki Galdoz beba imaian. Amarena, haren esentzia, txori libre, kate zalea, begietan, kemenaren grazia, iragana. Testigu berria
hementxe Iñaki Galdos, arratsaldeon. Berbetan gabiz. Bai, hori da. Iñaki dena daki, daia argazkiak ikusi, Nikolen liburukuak eta kokatzen lanak egiten hasi gara, zema gustatzen zaigun gauze batzuk. Garbine hau arratsaldeon. Zelan zauz, Garbine? Iñakiren Wikipediaz gozatzen. Gustura egon gara. Beste baten, telebista saio bat egin behar da, ez da ikusten gauzekaz. Horrek bai izango luke sekulako arrakasta seguru. Glasgow geure zain Odei Arrauzi. Odei, arratsaldeon. Bai. Arratsaldeon. Zemouz, iritsita, Bilbotik abiatu eta helburua iristea zen, segiro aurkitu duzu, Odei? Bueno, aurkitu dugun giroa da, goi-bilera batena, egia da, ja egun asko direla, eta hemen, nekea eta somatzen dela ere, hemen goi-bilera jarraitzen ari direnen artean, baina, aktivista asko kalean, ikuskatzaile asko, delegatu asko, eta, hor ikusmina ere, aber, ze testu aterako den goi-bilera honetatik. Bazan zuen taldetxuen helburue, bazan gure helburue, alik eta gutxien kutsatu eta iristea Bilbotik Glasgowra zaila izan da. Odei, zemat buru hauzte eta zemat gauza etorri zaizkizue burora zegoen artien komentatzeko, zelan hau egin dugun hau, zelan bestie, zein da apurtxu eta ondorioa bidaiarena? Bueno, asmoa batez ere zen hausnartzea, aberre posible zen edo ez, olako lan kasetaritza kobertura bat, bestera batera egitea eta kontatzea. Eta nik uste hori lortu dugula. Gure hausnarketa da, badaudela moduak bestera batera bidaiatzeko, badaudela beste era batzuk kontsumitzeko, aisialdia planteatzeko, hori kontatu digute gure elkarrizketatuek, baina argi dago zaila dela. Gure sistema ekonomiko osoa beste ritmo batzuetarako eta erregai fosilek ematen diguten energia kontsumo amaigabe, ustez amaigabe horretarako prestatuta dagoelako, eta benetan adituek eta zientziak esaten digu aldaketa sakona behar dugula, horrelako aldaketak posible egin ahal izateko. Guk azkenean ariketa hau egin dugu privilegio estatus batetik, denbora eduki dugu, baliabideak eduki ditugu, baina benetako erronka da gizon emakume askok eguneroko bizitzan egin behar dituzten aldaketa horiek nola egin trantsizio ekologiko eta energetiko justu bat guztientzako. Ondori nagusi da zalantza barik hori izango dalako eta danok ahotan daukaguna, klaro, zer egin, hemen data batzuk ematen ari direlako 2030, 2050, 2060 bai entzun dugu, atzeratzen gabiltze, hala ere, Glasgowko itunaren lehen zirriborroak erregai fosilei emandako laguntzak kentzen hastea eskatu die, manifestazio asko egunotan, jende gazte asko, bestak beste kalietan eskatzen, mesedez, 2022ko datorren urterako zer egotea, zer ikusi duzu, orain egunetan, bertako kobertura egitea, tokatuko zaizulako bai? Bai, argi dago, jende askok eskatzen duela, hori ez da, neurriak hartu behar direla, beste behin zientziak hori esaten digulako, hamarka dago erabaki horra izango delako, gas isuriak, CO2 isuriak eta metano isuriak berehala murriztu behar ditugulako, eta 2050erako zero neto hori edo lortuta izan. Baina argi dago ez diela bakarrik, behintzat gure reportaietan ezagutu ditugun esperientzien bitartez, argi ikusi dugu kontua ez dela bakarrik gas isuri horiek murriztea. Sistema ekonomiko oso bat dagoela egungo larrialdi klimatikoaren atzean, bioanistasun larrialdiaren atzean, eta hori aldatu beharra dagoela. Bata bestea gabe ez dagoelako egoera honi buelta ematea. Eta hortik eskatzen den, kaleetan eskatzen den hori, errotiko berehalako aldaketa hori. Odei Arrauzi, Euskal Irrati telebistarako esan dauguna, Bilbotik Glasgowrako bidea etapa ezberdinetan geuri kontatzen egonda. Iritsi zarete zorionak dagokizunagatik, Odei, eta jarraituko zaitugu, bestak beste, goi bilera honek irauten duen bitarte horretan bertatik egongo zaretelako. Besarkada handi bat, danontzat, Odei, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bortxe, bestak beste, itunaren lehen zirriborroa mai gainean izan da, Garbine galdetuko dizut, klaro, oso zaila da, berreun herrialdetik gora, adostasunak oso zailak dira, baina iritsi behar dira, zeo zer egin nahi bada.
Baina oso zaila da, adostasun hautazko baten gainean ezartzen dalako guztia. Ez daulako legerik edo nola baita esan da, ez? Nazio Batuen erakundeak ze botere edo ze almendu. Ezin du inor behartu. Eta netzat hor dago koxka, ez? Benetan 10 urte besterik ez baditugu gauzeita hartzeko, hemen benetako larrialdi juridiko bat egon beharko luke, eta jendea behartu, estaduak behartu, estaduen behartze gaituztegu, gauzetara guk ezin ditugu haiek behartu, zeatik beren interesak hor sartuta dauzkatelako, ez da? Hori dudarik gabe, eta azkenean 4 urtetako planak egiten dituztelako, eta ez zielako gauza urrutigo begiratzeko. Behartu edo kontrara, errestasuna jarri bestelakoak egiteko, bestak beste zigor horretan badakarrelako laguntza hoiek, azkenien erregai fosilei emoten zaizkien, laguntzak kentzen hasteko eskatzen dalako. Baina behartu ere egin beharko lirateke, Txina, Australia, Estatu Batuak, hemen arazoa da, haiek diela botere ekonomiko osoa daukatenak, eta inorrez ausartzen ezer egitera, ez? Bestetan berehala asmatzen dituzten moduak, boikotatzeko, ni zer daki, Kubari enbargoa jartzen zaion bezala, zeinekin behar di hauei ezer. Hor dago koxkan eretzat, legerik ez dagola. Mai gainean jarrita agendako gaia bihurtuta, azken egunetan zalantzabarik Glasgowko klimaren gailur hau. Iñaki jarraituko dugu, gaiarekin, astuko zaigu, gero? Nik uste dut, gai hau poliki-poliki denon agendan sartu dela, eta bintzat onura bat baldin badago hori da, ez zuzen ere, nik uste dut, jendarteko jende guztiak mundu osoan, o bintzat mundu zabaleko toki gehienetan, gai kezkau badago, jendaren kezka gero eta handiagoa da, eta agendan dago, ez? Edo zimodutan, ez da, garbinezionaren aritik, oso zaila da fedea izatea horrelako goibileretan, ez? Alde batetik, mundu mailako gobernantza zinezkoa da, eta huts egin du, ez bakarrik klimaren ingurua, beste hainbat gaietan ere hartzen dira erabaki ponpoxoak, eta gero ez dira betetzen, ez? Galdetu bestela Palestinoei edo Saharari, ez? Erabakiak hor daude, mai gainean gero betetzen ez dienak, ez? Eta gai honetan nantzera, ez? Gero, Garbiñek zuzen nion bezala, hautazkoa baldin bada sinatzea eta konpromiso hartzea, eta hautazkoa izateaz gain kartara baldin bada, hau bai, hau ez, hau nik berandutxo hau 10 urte berandu hau, alperrikakoa da. Eta gero, nik uste dut, beste gauza bat, beste kontu bat hartu behar duguna, oso kontuan hartu behar deko gai bat dela, behin-behinekoak direla hauek, ze azken finean tokian tokiko gobernuak aldatzen joaten dira, eta lehen ere ikusia gara, gobernu bat, presidente bat, konpromiso bat modu solemnean sinatzen, da handik 6 hilabetera beste gobernu bat etorri eta esan ez duela jaramonik egingo, edo naiz eta gobernu horre jarraitu, etxean gehiengorik ez izan sartzeko, ez? Aurreko batean ere aipatu nuen, Estatu Batuetan, adibidez, Bidenek munduko federik onena daukala aurrera amateko hainbat konpromiso, baina gero senatuan bere alderdiko West Virginiako senatari batek esaten badio ezetz eta erabakia boto baten arabera baldin badago, Glasgown esango du nahi duena, baina ez du lortuko hori ezer ezartzerik Estatu Batuetan, baina eta Estatu Batuak ez dut nuen bezala, ez dakit, Txilen hauteskundeak dira 15 egun barru, han ere gobernu aldaketa bat egongo alde batera. Mundu guztian daude aldaketak, eta ez dakigu zer gertatuko den, ez? Eta, Alemanian ere orain negoziatzen ari dira, eta joan daiteke negoziazio alde batera, bestera, ez dakit, ez? Nik uste dut, ondo dagoela lehen esan dudan horregatik, ez? Eta zu zeuk ere esan duzu, agendan dago gai hau, ondo dago, kezka gero eta handiagoa da, jendearen asarrea ere bistakoa da, eta, nik uste dute hori ondo dagoela, baina nik ez daukat aparteko konfidantzarik horrelako goibileretan. Konfiantza goibileretan, neuk esango nuke, ikusi beharko, noraino egiten dan, baina zer egiten hasi beharko garala, nik uste agerikoa izango dela. Barkatu, Iñakik esan du bezala, jendeak badu kontzientzia, ez? Baina gero, falta dana da, jende horren kontzientzia gobernutara iristea, eta nola behartu behar ditugu, ezin ditugu behartu, hor da koxka. Gobernu bat behartzeko modu bakarra demokrazian boto bidezkoa da. Ez du zentzurik. Aprobetxatuko dut, Garbiñe eta Iñaki Maieron bueltan dauzena, Martin Ugalderi buruz, berba egiteko.
iritsi gara egunera, gainera, esan dugulako, erakusketak eta omenaldiak eta bestak beste Martin Ugalderen jaiotzaren 100. urteurrena betetzen zalako 2021 honetan, gaur gaude urteurren horretaz, kazetaria, idazlea, politikaria. Martin Ugalde, Iñaki Galdos. Bai, izan gero hemen beste behin ere izpidez, eta horatzen dut nola Garbiñek bere novelaren batero aipatu zuen, irakurria zuen, aspalditxo. Ipuinak ziren, markatu. Uste nuen hiltzaileak zela. Baina oso gizon poliedrikoa, nik uste dut sekulako garrantzi izan duen herri honetan, eta hainbat esparrutan, politika gintzan, euskara gintzan, kazetaritzan, idazle gisa, eta, gutxienez, iruditzen zait, Martin Zari Ugalderi aitortu zaiola, ez? Badago jende bat, agian pasatu dena historiara iaia isilean, ez? Baina, batez ere izango nuke, Martin Ugalderen figura indartu eta berpiztu duena izan zela bere azken urtetako ibilaldia Berria egunkariaren, Euskaldunon egunkariaren alde, hor jogatu zuen papera, gero nola jaso izan zuen errepresio ere bai, ez? Bera hiltzenean kontuak enbargatu da zituen oraindik, eta nik uste dut bere azken urte haietako bere jarrera horrek, eta pixka bat Martin Ugalderen irudia pixka bat berriz ekarri zuela, iruditzen zait hori gertatu izan ez balitz, bagian ahaztuxeagoa izango genuela, naiz eta ordura arte egindako askok ere garrantzia handia izan ez. Ezagun argazkietan, bere inguruan, ikusten gabiltzelako eta 100 urteko kronika hori, bere bizitza, azken 100 urtietako kronika eta zenbat gauza gertatu diran Euskal Herrian, eta bestak beste, bera fokoren erdian, askotan, Garbiñe. Bai, baina, hortaz ez ditzen nik gehiagik kontuatu, baina uste Iñakik arrazoi dula, Euskaldunon egunkaria nola hainbeste implikatu izan ez palitz, behar bada gaur egun ez genuke hain goguan eukiko gizon hori, ez? Naiz eta idazle gisa sekulako ipuiak bat ditun honek, eta, politikan ere intzun bere bidea, eta ez? Baina hortan arrazoi guztia dauka Iñakik. Eta gero, nik esango nuke oso gizon bi esku trebe zituna, ze azkenean, zuk esan dezun bezala, zenbat jenderekin, zenbat harreman, eta denekin ze hartu eman aberatsa izan zuen, ezta? Eta horri esker, seguraski, haren laguntzari esker, atera zan Euskaldunon egunkaria, hori dudarik ez. Bestelako gai bat mahai gainean jarriko dugu, eta egingo dugu euskalduntasunaren apurtxu bet radiografia edo behintzat, historiak eman diguna, kontu hau aipatzen dugunien, jaialai, zesta puntan ibiltzen zienak, Euskal Herritik batez be, estatu batuetara mundu osotik ibiliarren joaten zirenak, izarrak zien sasoi baten, zelan aldatu dan kontua, bestak beste Danian Floridan, frontoia, azkena, itxi? Azken moikanoak ez, behatu hor dago, Joa Inazio Zuleikak idatzi du izugarri artikulu polita, bukaerari buruz, nik uste dut Joa Inazio Zuleika dela jaialaiaren historian eta gehien dakien, gutxienez biziri dagoen pertsona, bera ere pilotari izan zen, semean dauka, eta oso gauza politak idatzi ditu, eta orainan dago, eta gaur idatzi du lehenengo kronika, joan da azken abentura honetara testigu izatera, eta bai, egia da, nik uste dut jaialaia duela 150 urte sortu zenetik, oso modu bitxia sortu zen gainera, sortu zen, errenteriko pilotari batek, zeukan arazo bat eskumuturrean, eta egin zuen, sistera, sakonagoa, bere lagundi ziezaion, eta gero, azkenean modan jarri zen, ez? Baina, 150 urteko ibilbidea, mundu osoan, milaka eta milaka euskaldun, mundu osora bidali zituena, asko aberastu ere egin ziren, ez? Eta, adibidez, duela 30 urte, oraindik estatu batuetan, 30 pilotaleku zeuden profesionalenak jaialaian, ez? Eta, egon dira Txinan, egon dira Kuban, egon dira Mexikon, egon dira nunez, ez? Filipinetan, Italian, Espainiako toki guztietan, baina poliki itzali eginda, eta bakarra geratzen da, eta hile honen bukaeran, betirako, geratuko gara mundu zabalean,
jai alai gabe, ez? Izena bera. Izena bera. Bai. Jai alai, mundu zuen. Bai, izen hori oso bitxia da historia baita ere, hori asmatu zuen Serafin Baroja, Pio Barojaren aitak, idazlearen aitak, bera ere idazlea zen, euskarazko idazlea, semea gero zion euskaraz idazteko afizio hartu, baina, bueno, eta ategorrietan, Donostiako ategorrietan, orain jaialai auzoa den horretan, frontoi industrial bat ireki behar zuten, 19. mendeko astapenetan, 1876, ez dut goratzen, eta hango enpresa gizonak eskatu zion izen komertzial bat jartzeko, eta jaialai jarri zion frontoi horretarako, hain zuzen ere, baina gero edatu egin zen, eta orain jaialai daude, tabernak, dantzataldeak, elkarteak, frontoiak mundu osoan, eta egia da, ez? Nik uste dut, agian euskarazko espresio edo hitzik unibertsalenak izango diela. Baina, sekulako pena ematen dit niri, ez naiz, egia esan, ni askoz ere remonte zaleagoa naiz, eta remontea bera ere ez dago egoerarik onenean, baina ez dakit da, nik uste mundu baten bukaera, ez duela gutxi pelikula bat egin zuten jaialaiari buruz, eta sekulako pena ematen zuen hango irudiak eta ikusteak, jendea inorrezia, 100 pertsona, 50. Jaialai blues zoragarri hori. Hori, blues, ez nuen gogoratzen. Jaialai blues, oso pelikule politxea da, esaten zabiltzena, amaitzen da pelikulit olako, geratzen zaizu barruen, nik badaukat lagun min bat bebai, bertan pilotari dana, eta kontatzen zeigun, klaro, Euskal Herrian ikusten dugunak udien eta azkanien tantoka goaz pilota moduen, baina han kinierak egiten zituzten. Dirua moitzeko. Bai, bata bestien atzien irabazten duenak jarraitzen du, gero beste basartzen da, eta esaten zeidan, klaro, apustuetarako zana, gero, pandemiarekin zer esanik ez, baina online apustuak bebai, hor ja, jendea, jokorako beste leku batzutan eta gainbera hori etorrita, bazuten esperantza, aber, buelta ematen zioten, baina ez da posible izango. Mexiko nere saiakerak izan dira, toki guztietan. Egipton ere egon zen sekulako frontoi profesionala, jaialai, ez? Ez zate, milaka eta milaka euskaldun, mugitu izan dira, mende eta pikuan, ez? Frontoi honek ia 100 urte egin ditu, baina ez ditu beteko. Sekulako pena ematen dit, baina pena ematen dit, oroar, ez dakit, ez pala bera ere, hemen Club Deportiboa zegoen Bilbon, desagertu zen, Donostian, anoetan bertan, Carmelo Balda sekulako frontoia egin zuten espreski pala profesionaleako, orain pala frontoi motzean jokatzen da, ez dakit, nahi izugarrizko pena ematen dit. Lehen esaten nuen Garbinek lagunduko dit honekin, nik asko flipeta dutelako, honek eusek esaten hasten nahi nien analiziak egiten Euskal Herriaren embajadore, azkanien, Euskal Herriko jendea, mutile euskaldunek, nik ezagutzen ditudanak euren artien bebai, azkanien Euskal Herriaren izena, mundutik ziar, darabilten pertsonak izan dielako nelako joku bateri esker, eta nahi dut esan, ze esku honatan egondan bebai Euskal Herriaren izena. Eta estereotipo bat ere zabaldu zuten, guria, ez? Ez dakit, behar bada ridikulizatzeko zea bat egon diteke, baina ez dakit, persona altsuak, zintzoak, hori dana zabaldu zen horiekin. Eta horren ospea pixka bat ilustratzeko, etortzen zait gogora, bazala serie bat, ez da nola esaten dan inglesez, zuk esango jazu, beto Miami Vice. Bai, korrupzioan Miami Vice. Karetan, tak. Gogoan dezue, irudian, seriearen hasieran, hango jaialai ateratzen zan, eta sekulako jendea ikuste zan, eta niretzat, ua ikusi nunean Miami Vice horretan, orduntxe jabetu nintzen, benetan zetzek garrantzi izan bertzunan. Hori, beste pelikula badago, Bud Spencer, Terence Hill, horiek baita egin zuten, eta horako frontoi baten. Pelikula ez pelikuloi bat, seguru. Baina eurak, Bud Spencer gutxien ez bakizue, horako jaialaiko erroparekin, agertzen zen, partidua jokatzen, ez? Eta jokatzen, planta horiek egiten. Eta ni ikusten egin zela, atera nion pantailari zera bat, argazki bat, agertzen zien, partidu hasieretan hartzen dien bezala, kinielako guztiak, eta Twitterren jarri nuen, ezautzen aldituzue beste horiek, eta Juan Ignacio Zuleika eta beste batzuk hasi ziren ze egiten, eta azkenean guztiak identifikatu zituzten, Bud Spencerrekin agertzen ziren beste guztiak, ez? Eta pelikula horretan ere, trama zen frontoi baten ingurukoa, baina bai. Zien aktoreak, Bai, ez ziren pelotariak, jokatzen, da gero, aurkituko zuten bat gizentxoagoa edo, Bud Spencerren papera egiteko,
Eta gero bestalde batetik, estatu Eta bat... gero, otzari esan zune, ez galdu ari ze, otzari iribegir egon nahielako, klaro, esaten nien nikoneri, eta honek otzarak non? Da, klaro, eskuz eginda eta banaka eta mimo guztiarekin lasotxu bat egazta. Amarratat hori dana, nahi dut esan artisau lana ikaragarria be bai. Bai, eta artisauak ere desagertzen ari dira, ez? Orain oso kotizatuak daude garai bateko sisterak, dirako artisauek egina, ez? Orain ja beste material batzuk, konpositeak eta sartu dira, eta ja normalan bezala horretan eraldatketa egin da, ez? Baina aria, zer diazunean, eta bitxia da baita ere, bitxia, adibidez, hainbeste jende joan da ara, noizean behin, berriak jakiten ditugu, garai bateko pilotarien semeak edo, zera, ez? Adibidez, ez dakit, ez? Ibar bera be, orain, zera dagoena, da, jaialaiko jokalai baten semea. Beste bat izan zen, alegiko jate horria zeukana, baita ere, olako kartzelaldi luze bat izan zuena, azkenean lortu zuen ateratzea, Filipinetan. Antxia, Texaseko politiko ezaguna, baita ere, jaialaiko pilotari baten semea. Aste honetan jakin dugu, beste pilotari baten semea desagertu ginen. Asko daude horrelakoak, eta egia da, gure enbajadoreak izan direla, eta beste egitez. Baina, bueno, azken finean, ni pixka bat sortzen dira, da Juan Ignacio Zulaikak horri buruz asko idatzi du, ez? Da, horrek zer eragin izan dezakeen hemen, ez? Hemen jende asko pilotan egiten zuen, pentsatzen egun ematen arakoan. Baina hori, ate hori itxita dagoela. Konponduko dugu, Iñaki, mikrofonotxue konpondu eta bitartean, pilota, Garbineri, azaroan 28an itxiko ditu Daniako frontoiak bere ateak. Bestelako gai bat, bueno, zuen etxien gertatzen ari dana, iparraldean, Frantziar estatuan gertatzen ari dana, soldaduzkaren ordezko zerbitzu. Ordezko zerbitzu bat. Bueno, ez dakite, Macronek jarrizun modan edo, nola esango deu. Bai, ikusten nahi gehan horrek kanpainan esan zuen, zerbitzu hori berriz lehen hautazkoa izan dana, berriz behartuta jarriko zula, eta jarri zuen. Hasiera batean pentsatzen zuen. Zer da zehazki zerbitzu hori? Zehazki da gaztiak, 16 urtetik 25 urtera bitarteko gazteak behartuta daude, halako jardunaldi bat, egun beteko gauza bat egitea, gero pandemiarekin apur bat murriztu dena, eta gaur egun egiten da 3 ordu terditan, baina behartuta daude, esaten konbokatoria bat iristen zaie, eta behartuta daude hor esaten dan tokira joatea, eta hainbat bideo eta hainbat gauza ikustera. Patriotismo ariketa bat. Patriotismo ariketa lotxagarri bat. Eta patriotismoa, baino areago esango nuke, nik uste dela armadaren apologia. Hor, hain justu, aipatzen da gai nagusia, defensa da. Neskata mutil. Neskata mutil, berdin da. Orduan, badu gainera bere xantaia, ze azkenean diploma jasotzen ez dunak, ze azkenean jardun hori inda gero diploma bat ematen zaie, hori jasotzen ez dunak, ez dauka autogidabaimenik ateratzerik, adibidez, ez dauka basoa pasatzerik, eta beraz ezin du unibertsitatera joan, eta bar, hola behartuta dago, nik soldautza deitzen dudan hori egitera. Lehengo egunean pasadu gure alabak, eta zer da kontu hori? Deitu zuten, jun behar izan zuen Baionako jendarmerira, eta antxe, 3 orduz, 3 ordu terdiz, eduki zuten, hainbat bideo ikusi behar izan zitun, besteak beste, esplikatzen zaie armadaren funtzionamentua zer dan, airea, bestea, eta azkenean... Galdetegi bat azkenean, azterketan ziko bat? Bai. Erantzunetan jarri behar duzu, eurentzat erantzun zuzena dana. Bai, eta besteak beste frogatu behar duzu, frantsesa ongi dakizula. Batetik, frantsesa delako errepublikaren hizkuntza eta ez dago besterik, eta bestetik, behartzen ditu gainera, nolabait errespetatzera bandera, 3 koloreak, estaduaren ikur guztiak, Marian eta oidanak, horiek errespetatu behar dira, eta gainea, 25 urtera bitartean lokalizagarri egun behar dute. Alegia, bestakit, datorren urtean alabak mugitu nahiko balu eta jungo balitz ikastera, ez dakit, pauera edo danadalako togira,
behartuta dago esatera. Bai, zer, zerbitzu bat edo eskatu behar dut trukean? Bai, bueno, Bada? Bada, ez dakit, baina kontrolpean nahi dituzte, hola da. Hola da, eta orduan, baina esan nahi nukena da, batetik armadaren apologia dago, baina bestetik hor bideotan ikusten zana zertzan, agertzen zan jendea, poliziak eta beste hizketan, azkenian utilidade bat emanez, ezta? Ni utila sentitu naiz, armadari esker jo naizelako ez dakin nora, eta hango pobreak lagundu ditut, eta horri esker gaur persona hobia naiz, eta bar, oidana, ez da bakarrik frantses, arranditzu oidana horren apologia bakarrik. Gainera, egiten da, bueno, neri antimilitarismo ze hori ateatzen zait, ez? Baina solidaridadea oidanak, armadaren bidez. Karneta ematen dizute, claro. Hori da, baina... Hori barik ezin duzulako beste gauza batzuk egin. Hori da, baina gainera ez dizute esaten armada benetan zertarako dan. Defensa, armadaren zeregina ez da defensa bakarrik, Hiltzea ere bada, eta bar, oidanak ez dira esaten. Eta maieran gainera, bueno, azkenian, dei egiten zaie eta paperak ematen zaizkie enrolatu ditezen. Armadan, polizia izan ditezen, eta bar, izugarri lotxagarri egiten zait. Eta inorrek ez du ezer esaten, Antimilitarista entzun dut, desobedientzia entzun dut, Iñaki Galdos. Dik, pixkat harrigarria da. Ez duenak egin nahi, klaro, desobedientzia non sartzen da, bai, gazte batek, ez badu hau egin nahi. Baina ez da egitaz, nik uste dut keskagarria eta iruditzen zait, neurri batean aurreko hauteskunde presidentzialetan horrelako uholde nazionalista bat izan zen eta ikusita Le Pen zein indartsu zegoen, Macronek horrelako zerbait agindu zuen, agian esparru, ez da egitez, tradizional, eskuindar nazionalista jakobin horretatik botoak bere ganatzeko, gutxinez boto eusteko, baina gertatzen da gaur egun ere hauteskundeen atarian gaude eta ez du ematen giro asko aldatu denik, orain ikusita ze hautagaitza dauden. Nik horrelako gauzetan beti sortze zaidan zalantza, egia esan zalantza hondirik ez, baina iruditzen zait askotan bumeran efektu izaten dutela. Ez dakit nor frantsestuko den, nori sortuko zaion kontzientzia frantsesagoa edo militaristagoa, edo ejerzioen aldekoagoa, behartuta horrelako zerbait egiten. Iruditzen zait, hauek egiten direla, baina ez da oso eraginkorrak diren, ustez lortu nahi dituzten helburuetarako. Barkatu esatea, baina niri alabak esan zidanagatik. Erabat... Gaina, din hortan nik uste oso errez manipulatu ditezkela, eta han ja bazeon kuadrilatxo bat, ez da gizen bat, baina bai, interesa erakutsizuna eta izena emana izan zuna. Hori oso gogorra, reklutatzeko papelak emotie. Baina hori ikusi zutelako, olen diziren horrelakoak. Bueno, ez dakit. Ez dakit esaten, baina nik esango nuke adin hortan, eta holako bideoak ikusi da, eta gu pentsa ze zintzoa gehan, Irakera goaz eta laguntzera goaz, eta han agertze zaizu neska bat, esanez, bitu ze jatorra naizen da, ze utila sentitu naizen, batzuk interesa horretxera gutxi zutela. Urrengo urteko bideoen zerrendan zentral nuklearrak jarri beharko dituzte? Bai, ez da, apologiarekin jarraituta. Hori Frantzian soilik gertatuko, Nik uste dute zentral nuklearren inguruko eztabaida berriz maigainan hemen bertan ere izango dugula. Bizimodu ez padugu aldatu nahi, ez da uzalantzarik. Baina azkenean jendien planteatuko zaiguna da dikotomio bat, zer nahi duzu, hau edo hau. Eta hau ez duzu nahi, hau izan beharko du. Edo bestela asko ze garestia. Esan nahi dut, energia nuklearren, pentsatzen genuen, ahaztua geneukala. Baina horre perversidadea handia. Bai, gauza ekologikoa baliz bezala saltzen zaigu. Sekula ez dute aipatzen, ze arazo latza dukaten zaborrarekin. Zaborre... Ondakin nuklearrekin. Ondakin nuklearrekin. Bai, zalantze gabe, baina esan nahi dudana da, poliki, giro hori sortzen ari da, esaten dizu, zerbait egin beharko dugu, eta Alemanian bertan baztertua zeuden, da berriz maigainan daude, eta uste dut hori maigainan hemen bertanela ez da izango dugula ez da bai da hori. Iñaki Galdos, eskerrik asko. Zuri. Karbine Ubeda, eskerrik asko. Laster bat azuek ez egoti, oso guztora baten nahi, Mil esker. Badakite txeku epe bai, gure amak esaten du beti, aizu ondoten nahien ni honek. Bueno, mutsua berari eta beste danari be bai. Geure danarian egongo dielako geuri begira. Eskerrik asko, horregotierren, atxaldona pasagur.
Thank you.